1980ko ortofoto bat. Osea, gerri pasat 17 urtera. Hemen Arrate, Krabelin edo horre eukibena raketiek hori, Santa Gurutze ermitaan, Usartza, Akondia, azketa izan zen raketien posizio bate bai. Garagontxi, alden aipatuten aginte postue, Tomas Meabet Iruzulo, Kalamua, eta Republikanuen aurreko posizioi. Orduan, hemen ampliaute, ikusto zuez horre, igual gora juguna, edo ez, sesio pasau. Kontu da, hemen, zera esplikau, betxu, hau da, milizianuen trintxeria. Hemen diko hau da, republikanuen trintxeria. Hau da, Usartza, lehen ez zeuen markina biderik, eta San Romandik hamendik ekarte ben burdixetan materizela milizianuena. Hamendik igote ben, eta hemen egu esan txabola batzuk eta olako gauza batzuk. Eta honetaiko bat, tunelan, hau edo tunelan zarreria. Hau argazkizia da, gerri pasau eta 17 urtera tata, Orduan, gero, gukiko dugun ibilbidi da Usartzan kotxiklara, hamendik etorri, Kalamuko bide normala, eta gero hamendik igon trintxereta, hau da oso garbixera, trintxerat pasau, hamendik etorri, eta gero Garagontxirutz. Garagontxirutz hamendik bajatukoa, honepe eurek raketien trintxerak eta zin, horrean dipatzen dira. Kontxezatxoa zen trintxerak honetxe horre raketienak, eta hau da Garagontxiko tontorra. Hemen trintxerak eta gauza daz, eta hau da Tomas Meabet refugizu. Hau da Kalamu barreneko ase lautanie, eta hau da puesto de mando. Raketiena, eta lehen aipatotena bide gainin dauen humoruk hori. Hau dugunen guarrazizen hobetu ikusiko. Osea, Tomas Meabet refugizu, eta hau puesto de mando. Hau aldatzen da tunelak zindanak, hori, eta hau da Garagontxi. Eta justo honetxe danari trintxerak. Gaur egun honek igerritzen di.